atrebitzen naiz da, beti hola aipatzen dut, atrebitzen naiz izaten zorionak herri guztien izenia. Eta guztien izenia. Uste da ondile indezula. Indakoa ikaragarria. Aurreneko mailara izotzia, aurreneko mailara jokatzia guretzat ametsu bat, imaginatzen naiz izango dela, eta guretzat bai, Getaiar bat aurreneko mailara izotzia. Euskeraz ondo erabilita esaten da txapelak entzen dutela, zure horrian, baina adiberen internet makurtu, lortutako zeraki, zorionak. Zenbat Getaiar iritsi aurreneko mailara? Lau, zupozgarren, lau. Etorra Regi, gero Jose Antonio de la Hoz, hori Ikurriña eta bere garaian Ikurriñak eta zituen hori ezaguna zaigu. Rafael de Diego Larrañaga, eta gero momento anekdota da, Anselmo Campos Garastazo. Familikoa. Aitona. Aurreko maila jokatu hori ere. La historia del fútbol es un triste viaje del placer al deber. A medida que el deporte se ha hecho industria, ha ido desterrando la belleza que nace de la alegría de jugar porque sí. En este mundo del fin del siglo, el fútbol profesional condena lo que es inútil, y es inútil lo que no es rentable. Emakume eta bai emakume kirolai apustu idea dira, eskerrik asko. Gero ere bai Getaiar herritarrai beti kalean eta berotasun hori sentitu etelako eta hori azkenean asko eskertzea. Lagunai beti arroateratik nire erabaki danetan arroateratik eta arratzaldeko kafe horiek, larunbatetako sozioetako afai horiek eta txakolin horiek eskerrik asko. Eta familiai nire azkenean txikitatik nirekin ontziztelako, nire apoia handi bat izan zehaztelako, eta eskerrik asko kotxi hartu eta egunero interrantzera matea bat ikan, porque zure gabe hemen enitzan egongo, eta eskerrik asko da, nozuentzako da. Eskerrik asko tortzeatik handanoi, eta eskerrik asko kaleatea eta berotasun hori emateatik azkenean golako detaileak askoan ematen golako jendiai, eta hau badetai.